Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. A ver, umiak hasi garela. Ni ondio mentalizatu egin behar naiz, beranduiko podcast baten nagoela, Bai, non zauz? Autobusen. Autobusean alienatuta argiako alkarrizketetan, egon naiz hor mundu horretan bezala, eta derrepente kontuatu naiz, derrepente zara utzetik oinez, ne alboan izar, derrepente, eta gu podcast batera, eta enuen mentalizatu. Podcast batera, etorri izan. Ni en plan, Aimar, pentsau dozu gaur ze komentau, eta Aimar, zuzen zara. Zer dago? Ja, eske zuen autobusak askola komotegu, Beste osain egoteko ematen du. Bai, batez ere hori. Argia irakurtzeko. Probentziotik dijoana. Bai. Euskal Veneziatik barna. Euskal Venezia... Zein da? Honeik... hau, sopela torte ez sopela. Sopela. Sopela? Ez. Jode, zora luze. Bai, noski. Hori za, Euskal Venezia da? Bere kanaleekin da. Zora luze eta plentsi. Iguala da, ez? Plantxi. Bai. Autobusa sartu, autobusa beteta, erdi beteta. Orduan, binaka diren aulki guztietan erdia beteta. Eta gero jente guztien du ondoko aulkian gauzak. Okupatuta bezala. Zur sartzen zanean gertatzen da hori, Bai, ez? Ez que ni sartzen ez, eta de repente jenteak gauza okupatuta, eta orduan ninu jasar, zate jartu zure objektuak hor. Oi, mitikoa? Baten bat izorratu barko ez du. Da pixkat aulkiaren jokua, ez? Hola... Da. Ez da gifi gauzare, baina gure aurreko bat faninja, eta geratu dira bi utxik. Bata bestean albuan. Eta banda gizon bat a muerte, bai, horreko okupatxera. Ja. Bazutako bat albon eseri bartzan. Ja. Hori, zuek sekula pentsatu zuen autobus baten segun un jasarten zaren zure nortasuna horren araberakoa dela pixkat. Hori entzuna dakat, bai. Nola? Zuza filosofia... Jendean gatik iesiten dezu, beste baten alboan jartzezean, segun zinen alboan, segun motxila jartzezun edo ez. Itzaiteko okinda bienak, utziko du kriston espazioa bera alboan. Horren arabera irakurri behar da, hori buzean sartu eta hori dena, analizatu. Esperientziak ematen duzerakin. Tipiko aurrean jasarten dianak oso kontroladoriak, koldarrak igual, ez? Beldurretik bizitza. Fobikoak. Bai. Eta atzekoak, geiztuak. Piskat Jente geiztuak. Malotiak. Gazte geiztuak. Niren autobusian beti atzian, eta mareatzen hasi nintzanetik, edo la pixka un segundaz de kurba eta horrelgetan gora bera, esan hostia, aurrego jarri bardet. Orduan hortik ere badauka. Geiztotasunetik fobiara pasatu zara, orduan. Ni gaur xein naiz torkimaten ondoan, ez? Hoi zer da? Anti-arrazista nizela? Edo... Etorkin hitz arabilita nahiko arrazista. Mierda, eske banekien, baneuken susmoa neukan, Mierda, hostia. Vale. Etorkin, Queen. King. Bueno, Nikola irakurri dut. Bai. Gero hortaz ditzengo dixau. Behin batek emunostan gomendio bat, nahiko ona, gabaz bidaiatzen mozu autobus batean, erbeti bentaneian, lehiuan, hori, bai, ez? Ni beti ez, nahi batzutan hankak sartzeko beste barrukalde hartzen dut, bai. Beste labela honetan batzutan horren kojien kojitua. Nahiago dute pasilua. Ez dago zuretzako inda, Eta, bai. Busa. Ez. Eta segun zer, hostia, ez larri. Osa, ordu bete eta ja ez dakizula. Egazkinean... Zuti, Egazkinean gutxitan bidaiatzen dut, baina... Hori da, zu altua zarelako? Bai.
Orduan, zapalkuntza sistema baten gurutzaketaren erdian zaude... Esan daiteke bai. Ja. Hori ez du inoiz nuke hobeto esan. Hortaz ez da itzaiten. Zatik ez, oza... Ez da. Zuzei zinen esaten. Beitu. Zatik, oza, gabitz, jode, zu... Beitu zain zuria, ze azkarre kentzen du gainetik. Ja, ze... Zeizan, nahi defendatzen. Ni zure alde egiten da zu tema aldatzen. Ez, segi defendatzen. Segiago dauka zure kondizioa. Hemen, entzuten, zaila dosi, Guri behin, nahiko humillantia izan zen, gure klasean, batxilergoan eguen mutikoa nahiko altua, eta etxako nankak sartzen bai azpixan. Eta izan zen, bastante humillantia, klasean gauzela, torri zan bedela, hola, alikate batzuk ere. Zein da berela? Bedela. Zaindari. Mantenimendukoa gutxi gora bera. Konsergia. Eskolako konsergia. Eta zizan, danon aurrian hor maia egokitzen beretako, eta pixkat izan zen... Zela dau, altuera fobia, altofobia. Nola ditzen zaila horri? Ez dauka hitzik onden. Ez daukagu hitzik ere. Guk asmatu beharko dugu. Kapazitismoaren barruan sortzen da hori. Nik uste bet. Baina gaitasuna ez da, ez? Desgaitasuna, ondo kabitzeko. Ondo kabitzeko. Zuk desgaitasuna, kontzu, ez? Desgaitasuna, ondo kabitzeko desgaitasuna. Baina saskibaloien egiteko gaitasuna. Hori ez tozu esaten, zuen kolektibokoak, Beti zabiltzate hor, zuen... Jata eta ze. Biktimarenak egiten, eta bai. Eta eron mate bat, oso errex, Oso supererrex. Supererrex, ikusten zaio. Mate ondo berotuta. Oieko ze ondo egite ditu. Eta gero kontzertutan, ze gertatzen da? Hostia, eta kontzertutan. Hori bai dela zapalkuntza. Jode, hori bai dela zapalkuntza, jente txikiaren kontra. Jente arrunta eta txikilla, dana. Bai, bueno. Al revés ez dira baztertzen, hauek, Ja, bai. Segitu zuen beti horra aurrian. Aurrian, molestau. Beti hago bat, gainera. Joia, zube derechua dako zue, ez? Egoteko kontzertuan. Kontzertuan, bai. Baina lehenengo filan, ez? Lehenengoan, ez? Baina beti 300 bez? Claro, komuneko batean albuan. Askotan, komuneko barra hertzian. Hostia, ematen du 2:30 neurtzen dut. Ja. Hola juguan. Zema neurtzen duzu, zehazki, objektiboki? 88, bat 88. Oso ez, dazka amapiku soberan. Joder. Banatzeko. Amapiku. Egon dia saskibaloeko jokalaria zure... Baso iguago. Baso, bai, ez? Bai. Egon zian. Horren, esan daiteke zure kolektiboen barruan nolai zaietea zapaldua, baina aldi berean zapaltzaileak, ez? Osea, ustartzen da pixka bat, ez? Hori guztia... Hori kolektibo askorekin gertatuko da, ez? Euskaldunekin. Ez gizon altua privilegiatuak zai gizartean. Txoriduna... Txuria, ez gainera. Txuriduna. Privilegiatuak, baina ja, neurri batetik gora bebai. Zuek ez deten ni defendatzeko. Zer. Ez, baina oin ikusten zapaltzaia zaela. Kao, eske... Baina gisa, hau ben komentau gebe, normalian jende altua oso jatorra dala. ¿Es? Bai, komentau dugu ino. Imagina, altua eta gainera bordia. Osea, da monstruo. El monstruo, el monstruo desbaya, bildurra emuten dau. Julian Jantzik zeman eusten, no? Bildurra emuten dau. Hori, guan ibai altuko izango. Normalien gizon txikinak dia bordioak altua baina. Zer duzu Hitlerren kontra? Hori, eta Franco, ikusi Franco. Da Mussolini. Ja, baita begira. Napoleon. Ostras, bai. Horrean txikia zian? Bai. Bueno, txikiak, agian... Ja, hori da. Guztota bio bezalakoa. Bai, ni guztot gizonen bataz bestekotik bera nahuela guztot. Zenba da bataz bestekoa? Ez dakit. Horretik ez dut usteot. Zapalduen aldean. Ostia, bain gaztek fuerte datoz, Bai, ere gira. Igo ingo zan. Bai. Bataz bestekoa. Fuerte ze, altu aldetik? Altu. Zelaka fuerte? Altu. Osea, jende gazte altua. Baina, bapatean? Leno baino gehiago. Bai, bai, altuago die. Zer dela eta? Ni leno taberna batian sartuta, altuenetakoa, edo. Orain jutezea gazte taberna batia, eta hostia, denaik zure altura eta zure bikoitzak. Kriston katxorroa. Gu bezalako gurasoak 2 urte bete arte ez diegulako ematen azukrerik. Claro. Eta gero rengo 2 urtetan, jate dute 2 urte bietan janez dutena, gehi bi. Baina lehen da biziko 2 horietan, karo, hor dator. Ez que nik ulertze dut, erdiarotik ona, ez? Bale, altutu egin gara oroa, ez? Hori bai, baina... 20 urtean. Hori da, 20 urtean segertatu da. Bai, altau.
Nutrizio asko, eta kirola. Ze pasatuan jendeak hola... De repente... Kirola, bai. Bai, muskulo gaunditu dira kirolaren gatik. Batez gimnasio hori bai. Muskulioa bai. Baina altura? Ja. Gero tratamendua bai, Horre... Guraso asko hormona iken daue, umiak. Bueno. Bai. Aira, guraso asko igual pasau gina España. Igual bi guraso, ¿eh? Zesates. Bai, así la hormona del crecimiento humano. Hori Messi emantzietan. Hori. Baina hori lortzen da, hori legal da. Garestixa da. Baina erosi ezakezu. Uste du? Baina, bai estapen gratuito hori, zientifikoa da edo ez? Hori goienan irakurri duzu, fijo. Universidadian, irakurri rebe. Universidadian, da gainera, haik esan konklusioa, zan horren kritika bat, eta konklusioa zan, ez da gola zentzurik, adibidez, altuera izatea alburu bat, bezala, alturak ez dako toperik, osea, beti egongo da media bat, jendia egongo da media hortetik altua edo bajo, orduan ez dako bukaerarik, osea, gaur egungo altuak izango dela etorkizunean horrengoko bajoak, osea, ez dako la bukaerarik. Baina tengabe hasi behar dugu, ala? Ez dako la limiterik horrek, batzuk ez dut ezaten giza jirafak izan arte? Horrekin eduki nuen, aurreko egon nintzen, ez dauka zer ikusiri, baina eskubaloi partida bat ikusten telebizion oso gutxi ikusten dut, eta kriston katxarroak zian mutiko guztik. Eta nik uste, geroz da hundigoak, eta irutu zitzaidan, kanpoa txikiagoa. Osea, espazio gehiago hartzen zutela jokalariak leheno baino. Nola esaten duten orain errepidan kotxe geroz eta hundiagoek espazio gehiago hartzutela aparkatzeko ibiltzeko sub edo kotxe... Ba, irutu zait pertsonetan, bai, geroz da gehi okupatzen. Eta gainera hori. Gaina espazio gehiago okupatze duzu. Hori, okupas motorizados. Ez da honondik heldu. Alare, hau dena etorri da zu gauean teoria bazenek aloko buzean hobeto goten zala. Ez da dukatu. Ez da hasi egin. Asuntu da lehioan fatia, baina eskubiko aldeko lehiotan. Eskubi aldeko lehiotan. Estripu bat izan ezkio gidariak eskubira ingo. Hori gauian, eskerretakotan baldin bazoiaz, kontra dozen kotxian argixak molesta duken dutzu. Hostia, toma esa. Baina eskuinean eguzkia dau. Eta eguzkia... Gauian, aimar gauian. Bale. Ostra. Bai, guza, badakate. Ni ben Bartzelonatik Bilborako bidearen erdia baino gehiago, neska baten burua gainean emanon. Oso ondo. Azuk bere gainean edo... Azuk bere gainean, ez ezaguna. Eta gero harremantxo bat izan genuen. Bai? Harremantxo? Autobusean? Ez oso luzea, baina... Autobusean? Ez, autobusetik kanpo hilabete batzuk. Ostia, orduan naita egin zuen. Naita. Malike. Ostia, ligaiteko oso forma politia. Bai, saiatu. Hori, hain zuzen ere horregatik ezen Euskalduna. Ez da Euskal Herritarra ere, nik uste. Euskaldunok ez genuko egingo hori, ez? Ez zuke egin hori inoiz. Ni de palo. Hemen balda oinor. Ni de palo. Burua beste norbaiten magalean. Eta bat arrimatzen bazait. Kartera heldu. Bai, ni egia esan oso Euskalduna naiz. Bai, oso Euskalduna naiz. Ni aurrekoan, ez zeon liburutegia hutsa, jarri nintzen leku batean, 40 leku. Eta beste andra bat, pare-parian. Kriston ezin on ja nervioso. Hostia, 40 leku libre eta pare-parean. Eta zintzuz, en teoria posibleak. Isilik ontzan, ezin el konversazio. Gainera. Bai, esaten honek, hostia, zerbait nahiko du. Zerbait nahiko du. Nila prestau nintzen, bueno, konversazio emateko, eta ez, isilik. Ezkerrezkoin behitu eta inni hor da. Garai batean zan, atxilotzen zena edo polizia jotzen zuena zan, zeo zer egingo zuen. Oen ja da, zeo zer nahiko du. Isilik lanian, ostia, bueno, jezakit, beharko zuen Euskalo. Ostia, zeo zer behar dutena dira, gaztetxe santu hau jopuntu hartu dutenak, Hirugarren aldia, gu hemen grabatzen hasi garenetik. Lapurreta. Ez dut ez esan nahi horrekin. Hirugarren aldia ja sartu direna. Bai, baina azkenekoan... azte berean bitan. Ni bigarrena zen nintzen enteatu. Azte ontan edo aurrekoa, ez? Bai. Lehen lapurreta, por cierto, datu bezala, horrekin ez dut ezertxo ere esan nahi, Ibilbediren kontzertaren ostean izan zen.
Iba, ibilbide oinatira igande honetan dator. Bai. Handi gutxira ikusi nuen, ametsa Aranguren eta Ibai Osinagaren Instagramen Cancuneko argazkiak. Orduan, ez dakit. Gaztetxe, ondo itxi. Vale. Diskuak azkenengoetako oso valorazioan positiboak, eh? Bai? Bai. Nun, ze sektoretan? Sektore personalian. Hola, lagunak eta musikan adituak esaten dago, eston diskoa dara, eta guk hemen esan geben azpergarri xasala. Pinoa kontrasteteko. Hombre, gu gatoz hemen unibertsua ekilibratzen. Goldearena, zerena, agiuarena. Apropiozio kulturalaren kontua, gero egia. Ametxek amaika entrevistetan esestatu zuen... Bai, esestatu egin zuen gure ipa. Altuarena, bai, ez? Zer? Altuarena. Kantu bat altuarena, ez? Altuarena. Bai. Jokin altuarena. Altuerakin ez, baina bai, tamainoakin zerrikusi xadakon teoria bat, nire gure euskarako irakasle batena, esaten ebena, beretako sakurrak, hau kontauta dakot? Neri. Sakurrak diala txakurra ondixak. Benetako txakurra... Osa, sakurra diala txakurra ondixak. Sakur ditzen bai duzu animalia bati, nahi duzan txikitoa dala. Aldrebez. Animali bati ez txakurra. Bai. Txakurra dala txakur txikina, eta sakurra txakurra ondixak. Hori da sakur, Hori da sakurra. Hola irakurritan ekan. Sakurra. Eta gero iguala txerrixakin. Txerria edo zerria. Zerria da kristona. Kriston zerria. Horren zu izango zinetik. Igual pertsona bate esaten diozu, tipo sakurra. Hori da tipo sakurra. Ez esaten tipo txakurra, ez bada txakur bat. Ez bada txakur bat. Eta txakur bat tipo txakurra. Ez bada txakurra, tipo gabe. Ez bada esanena fisla etuta. Hori da. Edo ernen. Horren zuze izango zinen, zizona? Zor. Zorduna. Jon zor. Zon zor. Oso ondo. Moztu inotzut. Zertan? Moztu inotzu. Moztu dizuna zure teoria, fotxia puta mierda basana. Izan da, zu handik ies egin. Eta munduan dagoen askatasunaren aldeko gudaririk handinetako bat, iriko seme kutxun... Izendatu dute. Gure Julian, eta ez... Jantzi. Ez hori. Julian Assange. Non eta fotxian. Fotxa. Zer gertatzen da hor. Fatxa puta batzu dira, matxistak eta danak. Irudipena hori zan, baina igual ni naiz fatxa eta... Proiektatzen hau za? Proiektatzen zure zauriak bestengan. Ez, igual, ni fanen nire estereotipo denekin hor Italiako egoaldera, eta hau da fascismoa. Ez, baina nahiko fatxiruli. Españoles en el mundo Telegram taldeko ezer diote Assange buruz. Españoles en el mundo... Españoles en fotxia. Españoles... urten nintzen taldeko. Hostia, niz urten bialdu inaue. Bai. Hori mingarria bada, Ja. Ez da, espaldi ditxatela jau mensajeri, kontxe konturatu nahiz. Bueno, independizatu zara, behintzat, behin bizitza. Ja. Espainiatik. Ezu. Hau gure tuitero agurgarriak idatzi eben, ez? Zenek? Zela dako izena? Agurgarriak? Bai, ez? Zela da. Gure jarraitzaile batek? Bai, gure jarraitzaileak. Zu aipatu zintuna edo? Esan zuena olimpiadak diala lau urtez. Epe hori. Nola? Azaldu jendez jakinari. Joko olimpikoen eta joko olimpikoen arteko lau urteko... Joko olimpikoen eta joko olimpikoen arteko... Bai, tarte horri. 2014-2018 zama dira jokoak, 14-tik 18 bitarteko epe hori. Olimpiada bat. Eta olimpiadaten gaude orduan? Olimpiadatan gaude. Mendik eta uztailaren 26 bitartean. Eta ustean 26an ja ez gaude olimpiadatan? Joko olimpikoak. Eta bukatzen diranean, beste olimpiada bat. Hola. Igual, Kristian Kolumpiada da. Bai, itxura guztia daka, baina, bueno. Baina, bueno, hola saltzezun berak, ez? Gure entzule adituek hori dute. Vale. Nirokoan entzun da olimpiada ziala lau urteko epia, orokorrean, ez? Joko olimpiko eta joko olimpiko eta... Estilo, mende bat. Urkulluk egin du olimpiada bat, karguan. Hori. Pradales... Iru egin ditu, ez? Iru olimpiada. 12 urte ja. Pradales olimpiko esateko prestatzen ari da, ez? Ja, ze deportetan izango litzake, bueno, arrauna itezun, ez? Bai, baina arrauna ez da, bueno, bai, olimpiko alda.
izan zan, de hecho Euskal Herriko lehenengo dominak uste eta Arraunan lortu ziela. Arraun? Euskal Herriko ez, Ipar Euskal Herriko. Oain ezakit izangoan. Iragua eta olakok bai, baina, pues igual bai, Eta Otxandiano? Eta Otxandiano... Otxandiano... A ver... Shaki. Ajedrez. Hostia, ez bueno. Bieguat. Edo, ez dakit. Eta besteak, bueno, ez dakit. Bueno, beste hau, mendia ya ez da, ez? Oain bestea... Hori beste sozieta hori. Eskerreko zezen zalea. Hori nola guizen hau. Zezenketen aldeko liburu jatzizuna. Ibartarra, ez? Joder. Bai, Andueza. Se imagina hau, joko olimpikotan zezenketak, Pues espérate. Espainiako egiten direnean. Ez dira Espainian egin behar inoiz? Barcelona, Espainia, baina bai. Orduan bai. Madriek esan zuen. Nahiz zula zerbait, ez? Orduan txe. 24, 28, 28 edo, nahiz zuen. Ja. Bueno, bere. Joko olimpikoak. Gurgara jungo. Oparitu aldizute ja bomboi kutsa bat. Bomboi kutsa bat? Ez? Bihar zure eguna da. ¿Qué dices? Martxoa zortzi. Marrieme zortzi. Bomboi kutsa bat? Joder, gale bate. Ikusten de forrez gamen. Hostia. Ez, hori, bixar manifa, pinpan, militantzia... Ni ja ez duten ekan lehen hori egiten zan, Osa, ja borroka egun itxura xeagoa hartu duenetik, ja hori politikoki ez oso zuzena da, baina garai batean... Bai. Edo opariak, tipo zure eguna, zure urte. Amaren eguna bezala. Amaren eguna, postori bomboi batzuk. Lehen zen gehiago... Eta gero nahi batzuk, bukatu arropa garbitzen. Baina ni tabernaran jopote bat hartzea. Bueno, bai. Bomboiak utzi eta gur. Bai. Es que lehen zen gehiago emakume langilearen eguna, eta ez hola como la mujer trabajadora. Eta zu, langile moan konsideratzen zara, o zela ikusten zara? Bai, ez dakit. Lana egin duzu? Bai, hemen... Hau da zure lana sale gaitu bakarra. Ostra, orduan. Ella preocupa jera zine, oso pobre nau. Orduan zuza benetako langilea. Osa, prekarizagoa. Karo, langile zen berdu jodidu, eta. Lumpen proletargoa, ez, pixkat. Hori, lumpen proletargoa. Lumpen proletargoa. Edo lumpen proletariotza. Hostia. Ja. Es, bueno, bai, manifara. Sumaz... Aldarrikatzea, gauzak aldarrikatzea, ez? Bai. Gauzak aldarrikatu, eta, ez? Gauza... Poligrafoa puska bardezu. Ez. Pasada. Ba. Nik ekarri dut, korrikari buruz solan edo zue inberba, edo ez? Martxoan sortzitik korrikara salto. Nipa. Korrika. Nik ez da gura, korrikan buruz berrein. Ez, borduan zuk itanoari buruz. Que no, bromia da, gura. Ez que karri otola perfil batzuk korrikakoak, pixka eta raruak. Korrikan parte hartzen duen jendeanak? Igual, arketipuak? Arketipo, bai... Anti-arketipo? Pixkat urten jendenak esperotako bidetik. Osa, korrika beste rekorrido bat. Ez. Adibidez, urteten dianak bizikletan. Osa, korrikan, baina bizikletan. Hori badago, bai. Hori badago. Eta ez dia zarrak, hain zuzen ere. Hori da, bai. Ze, bueno, bien, zartasunak itzakia zen ziteken. Eta igual, bizikleta elektrikoan be bai? Bueno, hori ja. Bai, ez? Eta beste stepway, edo nahitzen dira horiek, zutik joten zaena ezer heldu gabe. Bai, bueno, manillara alduta, ez? Ez, gabe. Umeak eta batzuko handik biltzen dira. Hostia. Hori oso futuristia, ez? Bueno. Ja, ez. Biltzen dira, Zumaian. Bai? Pare batu irudia ikusitu dut. Baina ez da bain modan, bain nola ja beste patinete elektrikoa errezagoa da, hori zituzu hostiak hartzen. Bestean batzutan txoratzen ezinean. Bai. Ja. Eta gero beste bat bai, ez da buena egin euskera sekulat, ez da buena egingo, jota española, korrikan hor. Mitiko hori da perfil atleta bat, hola zer duena. Pues yo he hecho 20 kilómetros. Bueno, bai. Ez da zuen ezagutzen. Hori, bai. Baina euskarariko minimoki sensibilizatuta bai, edo... Ez. Hori bez. Zero, bai, zero. Korrika, zimaz, korrika egitarren. Zain da hona etxean, noiz ilunduko eta noiz elurra ingo. Furgonetaen atzean, Nafarroko herri galdu batean, argazki egiteko. Bai. Ez? Ja, perfil hori badago, ez? Bai.
Eta gero perfila Twitterrekoa, gero argazki hori ikuste dutenean, korritu egiten dienak. Euskaldun, sufrimendua, jotza... Eta tipo bat bizikletan, seguramente. Paraje horietan, bizikletan, fijo. Hostia, Euskaldun, dios. Baiz pasatzen da, bainantitik? Bardezu, korrik egitezu, zuk egitezu? Kabin, korrikan. Parte hartzezu. Zuk gustu ez nahi itxura, korrik egiteko? Gaur autobusan atzeko. Ba, egiten dut. Gaur autobusera bidea. Olako. Bai, autobusera berean korrik egin dut, bai. Bai, nik egiten dut. Ni naiz perfil, haber perfil hau existitzen den. Runningen kontrako jentia, baina korrika egiten duena. Hori badau, igual gente anti-running, baina egun hortan korrika egiten duena. Bi urtean behin jen dauena korrika? Bueno, hori da, bai, bueno, bai. Bai, biten behin? Bai. Nes? Nibe, bai, talde hortakoa naiz. Bai. Eta zenbat aguanta iken dozu, zenbat kilometro? Bastante. Bai. Nik horrek gehiago bestela, Abordan iken dozu? Bai, baina identidadea. Nire identidadea anti-running, baina korrik egiten dut. Gauza da identidadea eta beste praktikoa. Zuketu zu running egiten, zuketu korrika, klasikoa. Hori da, bai. Zara, teatzen running egitea. Ez dakit zer den running, a ver. Horren kontra zau, de hecho. A ver. Nola jantzita, hanketan ze zapatilla mota, ozer? Deportibak, bai, normalak, zapatekin ez fango. Zapatilla normalak. O imagino botin batzuk honekin jaula, en plan... Zapatilla normalak. Zapata deportibak. Galtzerdin nuainokok. Normalak, zurixak. Zer? Zer running. Runner. Eta prakamotxa, fosforituak. Ez, zimaz, baltzak. Eta kamiseta. Eta kamiseta de todo. Eta pulsometro, konometro, eftometro ezer. Etzea lasai, saluzea. Baina alata ba nahi uste dut, Eta buskar bat berare sartzen ez den moltxila nimino ridikulo hien. Ja, etu bituakin ura erateko. Hori da, oso pro. Kamelbaka. Gameluaren poltsatxoa. Kamelbak. Bai. Kamel ez, dromedario, ez? Ja. Dromedario esako bat edo bi. Dromelbak. Dromedario bakarra dako, ez? Bai. Baina hori da esatea moan, jente egune masifikatutek igez egiten duen turista, ez dala turista esatea bezala. Ni ranina naiz, ez? Ranina ez, ranerra. Ranerra, baina ez sofistikatua. Hori da. Korrikalaria. Ja, korrikalaria. Nire uste zara gaixo futinlaria, Futina. Ja, ez da asko entzuten. Ja, zara mitiko gure gurasu egiten baina. Ja. La piura ikin eta... Futin ideitea, noa. Ne gurasu ez da bolako egin ozin, Ez. Nire ja, bai. Enseñando katxo, joe. Katxo? Bai. Se katxo. Zako kriston... Se katxo. Kriston estarra. Se katxo. Zako kriston istarra era, kriston bolak. Eta, batesan nola, frakamotzetan... Oso motzak. Jendeak, bai, oso motzak, bai. Garai bateko. Osa, gerriki bera zea oso muskulosua? Bai, oso. Bai, eta gerriki gora ez? Bai, gutxiu, bai. Bai? Osa, desproportzionada. Pasote, bai. Hostia. Bai. Aitea desproportzionada gotu. Gainera bat esan irakurten. Zela irakurten? Irakurten, kaletik? Ez, korrika egin. Korrika egin irakurten? Ostia, liburu bate... Vale, ya está. Liburu batekin? Hostia, famoso izango da, orduan. Bada, oinatik bada. Hau da falta esaten piezia zu lerketako. Aurreko zula mezautu nuen, eta ja, datu honekin ja, vale, ja, oinu. Eta gero dako beste modalidade bat, baina hoia da oinez, ez da korrika. Da, esku baten liburua, beste baten iztegia, eta oinez. Bai, zari. Joder, izan. Jagoen la leche. Egisa da. Hostia, habilidadea, ber, pertsonak, horri pasau eta kontsulta bizte. Felix Biain, bai. Biain. Felix Biain, Peña Biain. Biain, Peña Biain, bai. Ja. Esa peña, Esa Peña Biain. Peñaka. Gero, korrikako... Bota, ez dezula bokau. Ez maz, korrikako furgonetan doia zen honek, ez, pixkat? Zer dia? Zure ustez ez dau aekan jendia lanian bakarrik? Hortako. Osa, gero, horren helburua benetan da korrikan urtetia una ematen furgonetan. Hombre. Eta ze igual 2 urte entrenatzen hortako, furgonetan fateko? Entrenatu, bai. Entrenatu, jendea entrenatu iten du. Furgonetan joateko? Bai. Eta ze ensaioak eta hola? Iten du, Bueno, bakarrik, korriketan, baina... Eta esloganak eta, ez? Bueno, claro, speakerrak, bai,
prestatu bordula pizkat. Bai. Zela igual imaginatu, bat emadoak karreteran korrika, furgoneta jartzen da, aboleo, aukeratzen duzu bat emat, furgoneta aurren jarri, eta benga animo, eta zuzaz korrika, eta de repente furgoneta zure aurren jartzen da, eta zure animatzen azten dira, ez? Eta hola, zu hortin, ez dut imaginatzen ondo. Bakizue behin, bueno, komenteken da, testigua utxik aia usala. Bai, orientzuna dakat, galdentzala. Bai. Osa, testigua, bakizu mesua doiala barruan. Ez? Bai, zona lleno zan. Bai, utxik aia usan. Osa, imagina, korrika maierako festa, jente da etxoien testigua irakurteko eta ez zegoan. Eta hortik aurrera bazpare kopia batzu da biltzala hortik. Eta lapurtu testigu bat, beste bat dako dute, furgonetatik. Korrika. Mira, ja, ez? Bai, 14an hasten da. Argiak behar du bat korrika egiteko. Argiaren lekuko. Eta zein da perfila? Emaila biali diego lanki eta baindik ez du inork erantzun. Ez dut ikusi gehin. Kolaboratzaileak ere izan aldea. Nik ez dut ikusi. Ni oso fizikoki atopen hau, nik aldotzutin kilometro bat oso errex. Lasarten gabuko amaiketan edola. Boh. Lasarten. Boh. Ja, igual. Ja, bai. Jungo zate ez, hasi? Zugez, gabuko amaiketan lasarten, bai. Zugetza, kirolan sekzinoko argi? Bai, runner zalea, eta euskara zalea, beraz. Arazoa zu lehenengo jarte maza atzeko gaber sekusiko, Turnerrek korrika euskara ziten, no? Ondo. Ez egiten ez korrikarik egin deten korrika egiteagatik. Osa, kirol bezala. Sekulan? Behin edo urten batean eukinu nola, zera... Baina, bi hiru aldi izateako nintzen, berrogeta zazpi urtean, korrika itia, korrika ingoet. Eta hor. Korrika kirol bezala, Autobusan atzetik, autobusan atzetik, trenan atzetik, ezak izerren aurretiko atzetik, baina korrika kirol bezala o denbora pasatzegatik. Korrika aeka. Eta zati da. Hor bai. Bueno, baina gero zagutxigoz, adibidez aurten ere, txusmarragatik pasatzen da, larun batean goizeko 5-6 aldea. Pues, bai, baina igual, kale. Korrika txikian parte hartuko. Txusmarragan ez da korrikak eze basterik. Goizeko 5 venga, aurrean. Zer ordu gara. Eta inoiz joan zara terapeutara? Zertara? Hori zure arazoa kontatza, ez tozule inoiz korrikain? Zer ertan zaizu? Niz ez da berando egin? Niz da berando joango naiz, bai. Beste 3 urte pasatzen badira, joango naiz. Esan da geratzen da. Jo, esan da geratzen dela. Hau gogoratu ingo gora hemen, Hemen, Hau biziri bat badago. Hombre, hau, Ni gogoratu ingo naiz. Por cierto, esaten duzuen. Lilatoien, izar, ez? Ez, nik ez dut itzen korrika. Bai, baina, bueno, 5 kilometro bat itzen dut. Ni normalian ikinen Eskola Publikoan kilometroa oinatin. Baina karrera, Euskal Eskola Publikoan aldeko karrera bat, kilometro batekoa, edo korrikaren barruan. Ez korrikako gure kilometroa, bai. Eta, nintzen, aiaiken nire palo. Nik bat bai, baina hortik gora, ufa. Eta gainera, behin osta testigua iruan eben, isa, eta zenen, ostras, eskerrak, ez txatela tokau, bezala igual nintzen aiaiken. Bai. Baina, bueno. Gero txestu pasai meia batzutan faten dela atoda letxe korrika, herrixan ziar, eta gero igual herritik kanpo jota poliki hor. Aldrebes, ez da? Aldrebes, ez? Bai, herrixan poliki. Bai, herritik herrira bitarten egurra. Hombre? Kontrakoa pasau da, Ez dago zu recuerdoa oinatitik jota aguro kalian bera, ez? Ez? Eta gero igual bergaran jota poliki hor txarangiakin, zon katxondeua, eta oinatik nola, plan, agur benur. Bai, ja. Hori da aekan kontua da, ez? Hor dutegia, bete beharra eta garroio horiek, ez? Oida. Eta gero, hor periferiako rotondatan igual 10 vuelta, rotonda igualari... Denbora iteko. Bai, eta esatari azaten, venga, ora egingo dugu, akirrok, eta furgoneta atzeruz, hola. Bai, beretan. Bai. Edo furgoneta... Akirrok. Nik ez dut arrapo. Solomo, nomola sajarrita, akirrok. Atznugal. Atznugal, ez? Lagunak. Laguntza. Ez laguntza. Hori da torturatu batek atzizuna, ez? Bai. Nabil empatizatzen publiko horrekin ez dabilena zer ulertzen. Zen nire nabilena zer ulertzen. Akirrok atzeko zaurrea. Akirrok, amor, Italiako hiriburua. Amor. Pasadan azten zertaz zaitu ginen, duela bihazte.
Esto zu arrapondio. Oin bai, noski, jo. Kontuz hemen zezaten den, hori aipatu nahi nizuen, arrokan nire seme baten lagun bat etorri zen Baskaltea, eta Baskaltea nahi zenean, bakizu, batzutan isiltasuna dago, eta gero gai bat agertzen da, pues eze ikus aldozu txakur berde hori, bueno, pues hola segon, eta burua altxatu, eta behiten dita, atzo, entzun nun irratian, lur, nire semea, txipatoa dela. Eta zo, ja, eta, ze, bai, zure abotxean. Zure abotxean. Eta alazan. Konfirmatu izan. Alazan, porque bere aita jarri zuen beranduegi, tamen ni asaltzen ari nintzen, nola semeak, ari izan, beste klasekide batzuei, olentzero gurasoa diela esaten. Hostia. Holan, txibatua. Beraz. Kontuz, zer esaten duzuen hemen? Adin txikiko bentzuten dute orduan programa. Ba, zuk, bueno, programa honetan zuk izan dituzu, Kevin, hemen esan dago gauza batzungatik, autozentzuratu izan zara, ja, garai loriatxu haietan. Autozentzuratua? Bueno. Ni neure buru... hombre, gau, batzu bai. Bai. Zuel herria txikia da, eta hau geratzen da betiko. Osa, bueno, estatu batuek gu bombardatzen gaituztenean eta popatik hartzea duanean hau dana, pues, digital guztia galduko da, baina bitartean... Baina Arizonako desertuko fabriketan egongo da honen disko gorra, ez? Hori agian bai, claro, junzaite araño. Txalupan. Ez da ongo... Txalupan? Bai, ez da ongo egazkinik eta hori guztia izorrota gongo da, berri iritzuriko gala harri arora edo, ez? Bai. Osa, gerra nuklearra pizten danean. Bai. Hombre, aurreko baten, geologo batek esaten zidan, hori harri aroa, lehen harri aroa, gero metal aroa, eta gaur egun ze. Ez ditu erabiltzen harriak eta metalako, ze hostia, esatik ez da gaur egun harri aroa oraindik. Hori esaten zidan. Hauzen arketa kisa. Erabiltzen dian material guztien zerrenda inbar bazen aroa esan aurretik gaur egunez. Ja. Manganeso aroa. O litio aroa. Kobalto aroa. Urre aroa. Mobilen minerala zen ja, haukongotik guztiatzen dana. Eske asko dauz. Kobalto. Ez, beste da. Adamantium. Hostia. Hori da... Nivel gorena, Ez, además. Bai. Adamantium da nola da, atatzen zeskionak eskutatik. Lobeznoi. Lobeznona. Vale. Urria daka mugikorrak, ez? Mugikorrak gauza askoak, bai. Zerrek? Mugikorrak. Gauza asko. Ja. Asko, Oso merke dauz, Mugikorrak. Bai. Bai. Ez. Zer da merke? Eta gizarren lepo, baina... Bueno, ekosistemaen kontura. Eta beste dazun lan indarren kontura, horregatia merke, tor. Ez zergatik baizik eta zenbat da merke, zenbat euro da merke. Zenbat. Merkiena 1 euro hola, 1 mango. Ez? Nik neria 1 euro paguneben da zan dendako merkiena. Merkeo gongo dira, no? iPhoneak ez dira. Horia. O iPhone, o smartphone. Ekeituta zehatzeko bai, baina hortik gora ez. Horia. Smartphoneak. 1 euro. Horreko nebintzen hitzaldi baten, justo materialen agortzean kontura eta mineralen kontura eta hola. Eta horre esatu zuen transizio energetikoari pixka kritika hortin boi esala, ez? Osa, zinezkoa da, transizio energetikoak gaur egun dagoen kontsumoakin, nire palo, zinezkoa materialki, ez? Eta horre esatu zuen, arazo handiena kotxeak. Kotxe elektriko kontua, demanda handiena materialetik eta hori kriston arazo esala. Hori izaten zuen. Bateriak eta hola. Litioa. Bateria eta... Ez, litioa. Bai, litio ere bat. Hori da bateria esan dune, baina ez beste bada. Bueno, berdin. Litio aroa. Ja. Ja, kotxe... Iguala, ezingo ziren jarri plaka solarra kotxetan, eta hola. Baina plaka solarra de materiala buruzu, mineralak buruzu. Claro, cojon. Agarrezan zehose mineral bari da bilena. Tomate bat bai. Mineral bari da bilena. Mineral bai da bilen tresna bat. Pradales, kapitalaren tresna. Behin entzune behin? Eso no espero, Ez. No está, bueno. Ura garenez gehien bat, urak minerala dazka, eta beraz gu ere minerala gara. Vale. Orduan. Orduan ez du balio. Makilla bat adidez, bastoi bat, urritzezkoa, horrek ez dauka mineralik. Seguro. Bueno, karbono atomoak. Baina hori ez da minerala, ez? Foan jaurti gaiu batek. Bueno, horrek ere zu desango. Foan, ez dako mineralik horrek? Zer dako, asunto kimikoak?
Ez uazten mazaren makillak... ez dakit, enborrak... Aztertzen? Ez, botaten, hori be, ez dakit, materiala ustiatzea da, ez dakit. Arbola bariatuko ginen. Bai, nina bil mineala esaten. Mineala, zerrek ez dakon minealia. Eta urritz makilla batek, ez dakon mineala. Ez bazatu jarte minealak, klaro. Ez dago urritz makil bat mineala ikin. Ez, a ver. Foam eta materiala ostiatzea esan du, edo... Hori ulertu diot. Niki bai. Ostiatzea esan dezu. Ustiatu. Foam hori da, jaurtigarri batzuk, ikin da baina dana erre. Argiako artikulu baten gatu zena. Dana erre. Ez foam da beste gauza borobil hori. Foam. Foam pikutara. Bai, hori gero jarriko da. Bai, foam lorain modan do, ez? Bai, hori modan da. Bueno, zipaio jarriten modan. Lehen gomazko pelota zian, eta de repente foam da. Bai, azken bi astetan, ez dakit zen materialarekin egin da dauden, baina eskaintza potolo egin du... Zera? Erkoreka supermerkatuen poliziak. Josu Iñaki Erkoreka Gervasio. Hola. Bere izena topatu dut. Hola da? Oi, momentu honetan interneten, hor, mobilen. Ez, apuntatuan eukan. Vale, trampa. Josu Iñaki Erkoreka Gervasio, ertzaintzak, ez dakizer. Eta kontuz foamekin, ikusi duzu Tolosako movida hor totxoa, bai? Bai. Ez dakiz, ikusmena iaia galdu gazteana. Bertxio ofiziala zindan? Ez. Rebotez. Joziola, baina ez duen, rebotez esan da, esatezu, rebotatu du paretan. Pareta batian. Ez, gare batean, gomazko pelotetan, hori ematen zuen petakoen, batzutan, honekin berez. Baina, bueno, bertxio ofiziala da, alboan zegoen tipoaren besoan, joziola, gero besotik, saltu egin zuen bere begira, eta horrek egin zion ikusmena ia galduela zi. Alegia, besteari jotzea zi jozela. Besteari ziotela, eta gero rebotez, bueno, pues, hori ere bai. Ja, ertzaintza ze? Tolosan ondo, Bilbon ere oso ona, Bilboko bideo ikusi zuen. Hori, Samamez kanpoan dagoen tipoa... Infiltratua ez, hori Gasteizan. Hori gero Gasteiz. Bilboko dago tipo bat hor jantzita gaineraz, hola, tipo, ez da egin noa zen. Crossfitero, baina Bilbokoa zer atletiken partidan edo ez? Bai, osea, jende hori jazten danean ez esport, baizik eta normal, teorian normal, baina, hola, hola jantzita, zu esoaz, kontainer bati, zu ematera. Alako bat, San Mamesko esplanada guztian bera bakarrik, bi furgona pasatzen dira, eta, claro, zingo du. Jake horti pasatzen diren, hortik albotik pasa, irekiatea, hosti bat eman, hobeto esan da, berriro sartu eta martxa. Hori, Bilboko ekintza zoragarria. Eta gaztizkoarekin, hori da, kamiseta bat egin barko genuk irudi horrekin, oso polita. Hori ikusi duzu. Hori, lurrera jauzi zan eta hori, ez? Bai, lurrera bota zuten, zipaio beraiek infiltratu zuten zipaio beraiek ostiatu zuten zipaioa. Bai? Konfundutua? Bai. Bai, zea, Esa peña, Esa peña biaina. Bueno, eta gero aparte, tipo bati, ematara jesuia, zurra bilekutan leportu ziotela, ja antzaudela. Hostia. Eta Donostin ere bai, Donostiko da zona. Hori, egoain dela pare bat egunekoa. Enmape igeldora etorri zenekoa. ¿Ez? Angeatu ziren. Bai? Bai. Igeldo zua jentzat, PSG-ko taldarentzat. Bakarrik funikularra irekita zegoen, baina beste guztia jentzat hartuta. Eta gero movida kontzien partido baino lehen. Ja, hola, desfile bat, ez? Bildurgarresa. Frantsesak eta hor, rollo Julián Txungo. Bueno, besteak ere ez betxa asko ze... Baina, bueno, total, movida horretan zegoela, oso arriskutsua omen zan emakume bati, 44 urteko emakume bati, barne izuria egin zioten foameko bala batekin. Ze beraiek ikusten zen prestauta ziguela, estiloak eta movidak egiteraz,
Partidu ikustera joan zen, bere senarrarekin eta 9 urteko umearekin. Alegia, nahi ziela 9 urteko umea bota ertzainei, argi ikusi zuten. Hori da. Ikusi zuten, umea bota nahi ziotela, eta orduan eman ziote tiro bat buruan. Testualki. Rebotez, edo zuzenean. Karo, nik uste dut, hori bai izan dela rebotea, Doia, egun oso puzkarra rebote. Izar, eske lehen berroa ino nahi buruz, esadotzut, ez direktuan ez esateko, inok ez daki zein izan den. Esaten bozu ja bakitzu. Bai, hori Euskal Herri erdiak badaki. Foama batzutan ez da txarra, erabiltzen da tirita egiteko. Bai? Zertako tirita egiteko, bai? Tirita oso elaboratua, apositos. Farmazitan eta saltzen dianeko, mendiza legendei eta horkatien zatzeko eta... Kompita. Berde horiek, kaja berde batzutan. Ez, geixau agurie irita, ulzerak eta, azaleko hostiak eta... Apositos húmedos. Bai. Negozio bai, hor dau negozio txungo bat, que si aposito húmedo, seco, no sé qué, txikiklin, dana da. Txiklikin. En plan, erabilia aposito honek, bueno, en fin, bai, osaki ez eta bere, baina, bai, foam izan dago. Dena fabrika beretik ateatzen dira, laurako apositoak eta foamak eta... Negocios varios. Diversifikazioa. Bai, hori da. Berdin sendatzen dute agure baten ezakize, edo eramaten dute ospitalera. Diversifikazioa. Jarriko izkiete, beste aposito batzu, beste emakume honi, eta listo. Zirkular. Ja, borobia. Negozio borobia. Hori da, ertzaintzak egin duena, diversifikatu foama. Osea, egin duzu zauritu foamatekin, pero sendatu foamatekin. Zirkularra. Violentzia zirkularra. Claro. Eta man dizuten hostiakin buruan tonto geratzen zara, eta gero paia sartzen zara. Hostia! Zirkula ja, erabat izten da. Jende biharrian dauz, Jende beharrean. Eta sartzeko geroz eta gauza gutxi eskatzen daue. Gure igual lokarrerako. Bai. Baldintza, malgutu. Itxatzu ekin anuntzio pila bat. Nei aspaldi heldu zitzaiten, baino ja... Bai, ari dira, ez? Bai, eso zer behar dituztela beste 2 milioi, ez? Bai, aurrekoan berriako portadan zeuden, bai, Euskal Polizia. Bai. Erkorekak esan du, tipa honen tiro buruan jaso izana, hori dela istila sortu zituztenen errua. ¿Es? Gero esan du, hori ertzaintza barkatu, erkorekak ez du hori izan. Erkorekak esan du balak langa jozuela, gero Mikel Merinok buruz rematatu zuen, eta gero ja emakumeni zean mantziola. Eta gero dago Erne esan eta Sipe, ez da txirrimirri eta txibiritonen ordezkoak. Oiek esan dute elkarri zorriak kentzen zizkioten bitartean. Trentxutxuaren egiten. Eta zein da beste sindikatua da biena pixkat bere bolara, edo hiru horietakoa da, rapa atea zutenak eta zintzu dira. Ez hori da, esan, ez da? Esan. Eta zuk zintzuk esan dituzu, Erne, Sipe... Erne esan eta Sipe. Erne esan eta Sipe. Bai, bueno, hori da, pues, ezberdintzea... Horrek, ez barkatu, sindikatuak zerrenak? Ertzaintzaren. Ertzaintza sindikatuako. Bai, da. Langileek zela dian. Sindikatua dazkate. Hoi da. Eta gero dagoelako bat, hor dakatena komunian sartuta, hor deskaritza bezala, alakoetan, pues, usten diotena hor. Venga, Jon Mikel. Esan zerbait ertzaintzan kontra. Labek ez dauka, lap ertzaintza. Momentuz ez. Lap arkaute. Etxe bilduk ertzaintzaren arazoa konpontzen dunean, pues imaginatzen dute... Gora egingo duela labek. Hori hona izango da, Ni horrengatik bakarrik agian bozkatuko nuke Etxe Bildu. Gero polizia nola kudeatuko duen... Lau urtez ikustea nola orangutan kuadrilla hau segitezun. Hori bai olimpiada. Hori bai. Jode baiet. Me cago en Dios. A ver, lagunak hor Etxe Bilduko herri batzarran. Nori tokatzen zaio amekin, zipaiokin bilela jutea? Venga, a ver. EH Bilduk o Ernai, bueno, igual da, ez. Gazteria, bai. Atera deben, egin zaitez, hartzain, ez hartzain. Hartzain? Bai. Zerren hartzain? Ardien hartzain? Pegatzinak atera deben, egin zaitez hartzain, ez hartzain. Eta garai hortan, ez oso lehenago, ez oso gerosiago, Otegi uz lehenengoa,
esan zuen ertzen ja etxe bilduko jende zegoela. Bai. Pues katzaiak eta hori, bai, claro. Transversala zela, orduan, pues bueno. Hori infiltratu hostia hori izango zan. Claro, egoelako ordezkari bakarra. Egoelako ordezkari hortze. Infiltratu zaitez hemen. Jarri kaputxa, eta hartu... Pasa hemen ingurutik, bostak eta laurdenetan hemen di pasa. Eta joan ziren erne, esan eta zipe. Eta zan ziotan, abertu. Ya está. Que soy compañero... Pues beitu, ya está. Ja, beitu, hori teoria hori nekan izalik, Pues hortxez egon. Edo hasi berria, ez? Seguro hasi berria, alako putadak iten. Nola da nobatada euskeraz? Nobatada? Berritasuna. Praktiketako altzen izan bai. Igual praktiketan azten za hor, zipaioekin, eta, bueno, praktiketan beti tokatzen dira rol pixka bat, ez? Bai, inkomoduak. Etorrixa burura, neukan lagun armenio bat, bi lagun armenio, eta batek eukien brote psikotiko bat. Eta bestiak inoetzen dira ambulantziari. Eta etorrixan erako ambulantzia brotia eukanaia pirau inxan, entera inxan. Eta etorrixan ambulantziakoa inoeven beha diar inoevena sartu ambulantzia barruan. Eta gaztelera zetzek isen espegiken enez nire laguna. Eta hospitalera iruen efein diarri nebeina. Konfundiduta eta bestean noa juntzan. Zure laguna. Brotiak injoatzen. Txatzu pasau lako ezer. Brote bat ez dut duki. Hospitaletan bat korrikateatzen, bai, San Fermin batzutan kuadriakoan mareatu zen, eraman zuten ezagize hospitaleta, hor Nafarrokora, publikora. Eta junginan da ikusten dut tipo bat ospaiten kabliak jarrita eta piratzen. Baitzen beste bat. Claro, goizeko irura Laura San Ferminetan, bai, hortako zaude. Hor goizeko iruretan plakak ekiten. Hor hospitaletan. Alkaedako, ez? Ja, gero superrari. Brote psikotiko ez, baina brote neurotiko ni eukilen hau. Udan, astelen bat. De repente kriston ansiadia, hostian, erlazio soziala gurot, juergia gurot, en plan, hola, ez dakiz, 3 egun bakarri pasauta gero, en plan, venga, bale, kotxia hartu, eta interneten begira ber nundu dian jaixak. Eneula inun aurkitzen. Bale, topa unoen, Okendo izeneko herri bat, ez dakiz, Araba o Bizkaia, baina hor, zetik gertu, hor, mugan, eta hor, jota ansioso hor, berritxarra entzuten hor kotxian, hor, juerga bila bezala, ara fanan ezuen SB, hola, 3 ordu, oza, Euskal Herritik hor, gasolina alperri gastatzen, hori brote neurotikoa izan leke? Bai. Baina ezer duen topau festari. SB, amaiketan errendiuta, oza, en plan, amore mundial, bai, amore mundial. Oza, frakaso. Bai, en plan, wow, kriston brotia. Eta oinatin bertan ez egon esaz? Beti irekita dagoen da gana ordan? Astelen bat, esan... Brote psikotikoa, eman zizun astelen... Bai. 3 egun segido bakarrik, eta gero, de repente, gura noen... Etzen izango pandemia gara, izan pitxin bat. Hor, bai. Generio pasau xaten olakoak. Eta guranen drogaitia, te lo juro. Bai. Esaten, mira, probaitia, behar dut zehoz error, como, potentia, bai. Ni kontaktu noen lagun batzukin araban bizizianak, esan ostain bale alintzela fan euren etxera, gero ara bideetan esan ostain ezeetzin joela berba euren pisukideakin, eta ezeet. Atxambla da intzutez. Eta enostain honartu nire palo. Eta, nia hor gazteizera bideetan, alternatiba autopaubio, dola, rollo. Bueno. En fin. Bueno, laguna, bueno, gratzen dira, eskiu berri hori 5 minutu, eta ez dugu I aurreko apunte bat, txiki bat. Kabakaz foan batekin akabo egin. Ez, La Habana. Bai, ez. Baizea. Pelota. Hori Zabaleta izan. Bai, Zabaletakin konfundunez. Bueno, ez más. Kabakaz pilotaka da, ez? Ja, foama ez da pilotia. Ez. Luzeagoa, hola... Mateu, badminton... Bai, pelotatxo. Badminton pelota. Vale. Baina izan beharrean hola lumak, pues, beste zuzenagoa. Zuzenagoa, duz. Vale. Baina, guai. Ez digo denbora, ez dixago denbora mango, nik uste urrengo zaioan ingo dugu. Ingo xau. Lehen da biziko podcasta xokan. Limixiko podcasta kostan ingo xau. Baina ez... Ni xoka. Ez hasi, erredikulizatzen, izango dugula martxoaren 7 arira, LGTBI mugimendu guztia gure kontra,
Kontrola unai xoka, esplikauko duzu, baina indizu proba etxean, xoka ez ditzaitea. Bai, lantokia. Ez da pixka, Depende. Nei gertau zait. Itzitetela azkar, eta gaina toke hola infantil batekin, mirri eta azkoitiar velociraptor baten arteko nasketa bat, ez dite serio, itze, bai. Bueno, jendeak ez dakiz zertaz ari garen. Ja, datorren astea, demendi bi astera, ja... Mendi bi astera. Hau... Xoka, pero bestela leitzeko zea argietan azaldua. Hori da. Bizortzi, sei... Zezate? Zezapakira. Noizkoa da... Arlizkarie. Ze fetxa dara ma. Bai, 2024 Bueno, Ukrainako gerran argazki bat agertzen den aldizkarian. Hora agertzen dira. Zaustar batek bi zauztarri. Nola dauka titularra elkarrizketak? Saiestu ziteken, baina ez dute nahi izan. Ukraineko gerrak 2 urte. Ez mote. Itanoak generoaren eragiten dituen zapalkuntzak gogoetakai. Hori da. Zaustar batek, beste bi zaustarri, uste dute egindako elkarrizketa. Bai. Dena zautzen gatzea. Bai. Baina guztia zerbait berrixa, nik uste dute. Ez. Ez. Bueno, baina xokarena dator beste kuadro batian, hori napar bat. Bueno, bai, xokarena dator, hemen, proposamen berria, 2 puntu, xoka. Xoka sortaz. Ez noka, eta ez toka. Xoka. Urrengo saioan egingo du xokaz. Vale. Bai, ingo dixau? Ingo... Dixau. Goxau. Ez que Itano batuan igual posible da, baina oinatieran problematikoa da. Imposible da. Zezuek isakin esate dituzue. Edo? Sasauke. Baina ez zenea ataka aldauko ditu. Etxakuat. Sausena saus. Sausena saus. Bai. Sausena saus. Sausena saus. Etxasuat. Etxasuat. Etxasuax. Ez, etxaku... A ver, mirri. Etxakuxak ez, etxakuxax. Ni torreri esango notzan, etxa isat, eta zuri esango notzun, etxa inat. Baina, zuri isakin esan bia bat, etxa isat. Etxa isat. Etxa isax eta etxa isax. Zamaieran ez. Nola ez, eta hemen dagona, eman ze adibide jartzen dute. Orduan emezu ekiz. Depende, txo. Euskera ez da ensimplea. Hasi gaitux. Bai, baina justo hor generoa amaieran jartzen dela koka edo, ene. Honek esan duen hortan ere bai. Nik ingurumen zientzek hasi Inat. Etxa isat, eta etxa inat. Orduan hor sortu bezu ekiz bat, eta ekiz gehi ekiz, izango zen, te ekiz, orduan etxa isat. Adibidez. Ixa biderrixa. Bueno, momentuz bakarri sortu dute soka batua. Gero ya, oinatira eraman alduzue eta... Bai, moldatu inbida, konkretizan bida. Moldatu duzue. Dere ustez minus bider minus plus. Hori da. Ekiz bider. Uste, zu bakotzu irizpide batzu hau garatzeko, teoria unik usteet. Bai, ba. Partikularizatzeko. Vale. Orduan, beste adibideren bat. Eskautu sartu bio. Zer, oinatieraz? Ez, batueraz. Bagoiaz? Autobus sartu bio, Esan do, punto que irratsaioan titularra botatzeko. Osea, esateko ja gaur bertan. Osea, zuzenian, erabaki behar dugula izen burua. Irratsaioa bukatu eta podcasta bukatu eta 5 minutuan nahi dula jasotzia telegramez irratsaionen titularra. Segur, senyora. Zer da zitzen godu bera? Ez garazi, ez garazi, ez? Bueno, pentsatuko dugu. Aurkezpena. Nire ustez... Baina ja behar du, esan dit ja. Ja. Ez junetxea hori dezitu gabe. Erne, esan eta zipe, eta jartitu iru... tipo potx eta motx, lotx eta... Esan zipe eta... Erne kepena ez dukala... Erne. Ondo. Bai, hori. Vale, pues ya está, neritz, hor daukezu. Agur. Ja? Janti da espeitzen hasi da. Baila, hostia. Patxo bat xiretzat. Bueno. Txen, jarriko du kanta bat, ez? Oso zer, ez que bitu, torria bado. Horreko besteko horriketan... Horrelako pixkat xukaren antza, ez? Iparraldeko xuka. Zuka eta xuka. Bai. Pixkat. Bueno, ja, orduan. Hau da maiera arraroa. Jo, eske, atuko ginen beste bi ordu berriketan. Bai, behin hasita. Ja. A ber, ez da maitu, saioa, jarraitze duzu hitz egiten mikrofonori gabe, baina... Hau oso informala da, Ze. Pasaien gabitz. Okizu zenbat milaka lagunek entzuten duetan. Bueno, hala. Xudokua egin behar du. Esan Erne eta Zipe, dedikatutako kanta bat, ez? Oinatitik. Hori da. Ze hostia. Vale.
Los vascos son racistas, los vascos son terroristas y aunque su idioma no exista, los vascos hablan en vasco. Los vascos enseñan odio a todo lo que no es vasco. Los vascos mariendan niños que tienen cuernos y rabo. Son sabios de dos cabezas y los pavilan ni a palos. No quieren ser españoles, mira, los vascos son muy malos. Los vascos no tienen alma, les encanta la violencia y disfrutan como vascos, haciéndonos la puñeta, cual cobardes alemanes, acechan agazapados. Nadie está libre del vasco, puede estar en cualquier lado. El vasco tiene un problema, y es que solo quiere ser vasco y no rompe los esquemas. Este es el problema vasco. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.